Eta teoria bago de zuzenan, beraz, bueno, kaixo lagunak hemen nago bueltan, orain honetan zuzenean, zen hona hotxean, pizka telebistari jeitzeko diot volumena, dagoela Regreso al Futuro, telebistan 4 nuztu dut dala, bueno, berdin dago. Eta, bueno, gaurko saio honetan zuzenean gaude, pizka bat ospatzeko, gabonak edo orlarako bideo berezi bat, eta, bueno, biharko izan grabatuko dut Zibilizazioz eta txeko dut igual grabatuta besteren bat eta montatuta eta igota eta gero ja aitarekin joan naizen ez pare bat egunetan gero ja aurrerago joango naiz publikatzen. Behitu, lehenago ikusten Luduleko irugarren saioa irureun da bat zenbaki magiko eralduko da gutxi barru. Baina, bueno, orduan, tuiteatuko dizuet, botako dizuet bueno, atera da badirudi, baina, bueno, bada espada, bai. Vale, automatikoki atera da, baina, bueno, emango dugu segundutxu batzuk, behar bada, eta hasiko gara zenean hautzekin, lan bideo berezitxo bat. Azkenean egin nuen neu bakarrik, bigarren, bigarren mazea, neu kendu nuen erditik, olan, bueno, kentzat lehen pizka bat beste bideo bat izango zen, zibilianak izan ziren berriz, eta basa nahiko antzeko izan zen, beraz, bueno, lasaitasunez hartu, eta bar. Konprobatuko dute bota duen automatikoki bota duen enlazea ondo joatea, bale? Eta ondo badu, ikusten badut ondo doala, hasiko gara. A ber, entzuten nahi zen. Nebo bigarren hori, bigarren entzuten nahi ondo doa, hemendik, bueno, Twitterratik itzegin, dirudi ondo doala, ez direla Freeman jausten ez ezer, bueno, baten bat jausten da, baina, bueno, ezin dute zer egin, zaiatzen ez oberen egiten. Horrun, aldatuko dute estenaz, momentu babenten, bertzez ikusiko duzu, bale? Beraz, lasai egon, hau kostatzen zio pizkat kargatzea, a ber, ikusten den irudia, zago horretik ikusiko duzu egueltaka. Vale, eta hemen gaude gure generalak eta ingo dugu load game, YouTube. Eta hemen ikusten duzu bueltan, paja bat izan nuen azkenean, baina hori orain aldatuko dugu. Ea lortzen ditugu hemen ladarrak egiten ja. Zaigu asko falta, baina bueno, jarri ez momentuz ez, bale? Investigatzen, bueno, hori ikuste zuen, Captain Cryptology ja amaitzekotan dago, eta gero, ez dakit, igual Heavy Plasma, horrela galean Assault Plasma, Civilian Analysis, igual Ripple Analysis eta Civilian Analysis egingo dugu, aldik eta lehen analiziak entzeko, gainera, hori, abitu, mendeko gure Quantum Cryptology Center. The Quantum Cryptology Center is a new structure that can be constructed in our base, allowing us to decrypt the communication emanating from alien craft that have been detected by the base radar airways. This will give us full details of the UFO class, mission and crew. Osa, esango digutela, hau egindaz jakingo dugula zen nabeak diren, zen botatakoak eta zen dena haien helburua. Hau, benetan, gauzak errestuko dizkigu. Orduan, ditugu Wonder pare bat, a ber, hau Charlie batera joango da, 15 egun, bale, hemen ditugu 3, baina igual Strange gehiendeko nahi izango da isil jaurtitzeia, hau zurazki, hau, ematen du gutxo gara bera, eta hauek bi, bueno, pare bat egun, bitartean berriz, ez dira, heldu. Bale, ez dira heldu ikusten dudanez, bale. Hor, heldu dira, orain bai. Epa, hemen, liatzen naiz nu bakarrik. Bale, claro, justo, bi zaurituak, ez da? Eta, claro. Hor, beratuko dugu... ezen behar dute... Heavy Weapon, orduan Wolf Armor, eta aldatuko dizugu... Heavy Weaponera, erasi behar gara... laserraka egiten ja, oza, berrezkoa ditugu, benetan. Jarriko diogu ekipamenduen artean sendatzekoa, eta jarriko diogu granada pare bat, hor eraman dezala.
granada pare bat. Eta, bueno, espazio dekonez jarriko dugu munizio gehiago. Hor, pizkat, nahiago dut munizio pizkat gehiago eramatea granadak baino, sniperra, beste joebia. Osa, hau izaten ari dira ja, azten dira pertsona pizkat potenteak ja, Baina, bueno. Epa, zeio jarri golf. Hau! Bale, kenuko diogu eta holan utziko dugu. Eta, behiratuko dugu zenbat kostatzen duen egitea. Hau, 100.000, ba egingo dugu, Lo siento berradarren gatik, baina hau egitea ondo etorriko zaigunez. Egingo dugu eta pizkat aurre egingo dugu egunak, sendatzen diren eta guzti hori. Zabiren analizis, I am impressive on... Zabirenak dikotena dira, sendatzen direla eta lan, baina bueno, they also possess the generation abilities unless the creature is actually dead. Claro, hilego nezean. It will generate virtually any damage sustained to its body, brain include. Osea, sendatzen dira burbuño eta dana. Osea, itxelako animalia. Egingo dugu hau, Reaper Analyzing. Eta... A ver, hor... Zuko... Daude... 14 eta 13 egun, osea, 2 aste. Esmal. Vale. Condor eta Foxtrot. Eta Medium. Ah, vale, eskerratu naiz. Vale. Bueno. Etako diogu hau, adibidez 6 medium. Larago eta sortzi hori ezin diogu zer egin. Eta honetara bai, medium denez, Foxtrot eta Condor botako diogu. Ezeran ateratzen den dana, station. Vale, ezin diogu zer egin, osea, disengage. Vale. Erratu naiz, pentsatutu hau zala. A ver, bombarderoa eta, vale, hau esaiatuko gara guk egiten. A ver, nola egiten dugu. Bombarderoa, hemen kasu honetan bombarderoa pikuta ibaltzen baduzue, beste biak desagertu egiten dira, jakin dezazuen. Ordu nenguna da bat hemendik eraman. Epa. Bat izango da, olako distrakzioa. Emango diogu postkombustioa, oneri, eta ona etortzea. Epa, eta zuk. Tiro. Vale, ondo. Vale, zuk orain IS egin. Zuk jazin duzulako zer gehiago egin, eta hori emango dio. Ah, zuk ez, kaka, erratu naiz nabez. Bat galdu dugu. Vale, orain zu bai, ies egin. Vale, listo. Eta honekin ja, listo, besteak teorian joango dira, haiek bakarrik, bale? Oso hurbil pasatu da. Amatxu maitia. Amatxu maitia, ze hurbil pasatu den guzti hori. Madre mía. Listo. Ikusten nola ja joan diren, desagertu diren. Epa. A ver. Beste bate harrapatzen dugun hortik. Kabroi hau... Vale. Select target. Beste bate harrapatzen. Eta saiatuko grabe... Ezin dugu ezer egin, momentuz. Kaka. Repena. Pizkate repostatu behar dute eta hori dana. Hor geratu dira. Galdugu eta 18.000 diruz. Claro, sonalde guztia besteko babestuta, beste guztiagatik hemen egin behar ditugu ja edo ja radarrak. Osa, ikusten duzuen nola dirua behar dugun. Bai, edo bai. Baita ere, hau botako ditut, kaleratuko ditut. Ezin ditugu mantendu, saiatu behar gara pizko bat
Salduko dugu alandare hauetakoak pizkat diru pizkat lortzeko. Momentuz ez ditugu erabiltzen eta soberan ditugu. Gauza da krisi txiki honetatik atertzen utziko ditugu hemendik egun eta salduko ditugu. Utziko ditugu 15 edo. Vale, sell. 45.000, ondo. Intercept. Gasolina behar dute. Ja lortzen dugun dirua soberan egiteko jaurtik radarrak. Hau eta hau. Hortik joan. Egarra batzen duten dekoten gasolinarekin. Vale. Tenturtu behiz. Hau bombardatuko dugu momentuz. Eta hor atera da beste bat. Vale. Agontako ditugu hau bi. Vale. Munizioa dago hartuz. Largo eta mar nabe daramaguia da. Ez da negatibo oso potentea, baina bueno, fastiatzen gaitu. Epa. Intercept. Hau eta hau. Jaurti, bueno, joan. Txon, besta batera da, egon. Select new target, honen bila joan. Hori, pinta txarra ematen dit. Ez da joan egin da. Ok, a ber, basa bat egin digute, beste bat, bale? Orduan, ea ba, nola egiten dugun, Nola egiten dugun, zango daude, gure topa gorendik zorituta daude. A ber, ezketlopak ez ditugun bitartan, mekagun la letxe pizko bat, zaila jartzen eri da, hau, 1980 darri da. Small intercept hau biekin. Beste nabe oledatxo bat. Small hau biekin. Medium, vale, ondo. Vale, fuera. Returtu base. Eta hau, crash site. Airstrike eta ondo, zer handoa gure eraikuntz berri hori, bost egun horrenik falta 6 kilo. Nabe hau, kriston abiadura dauka. Vale, fuera. Returto base, ondo. Ondo. Beste hori jarra batzen dugun. Vale, primera. Returto base, eta airstrike egingo dugu hemendik, crash site. Airstrike, eta ia igual, zer gehiago saltzen. Behar dugu beste 1.000 horra darra egiteko eta jaia besteak pozik jartzen diren gurekin eta lan diru sarrera gehiago ditugun. Ez eta den azaldu, igual jakalan murroak printzipioz bihotziko ditut. Ez dite mango alanda ere, ez pentsa hor nago diru eskaz. Inbar ditugu bai edo bai, hor ja, hemen ezen bat nabe ditugu, bale. Ez, a ber, infantilla zeran doa, spost eta 6 egun. Zen forces, bai, oza, bai, lau dira, baina, bueno, botako ditugu zeren eta... Gizia, behar dugulako, osea, hori kostatuko zei, gauzaia izango da orain txabertan toka. Kagoen la leche. Ea ondo gelotzen dugun egitea, bakarri lau tropa eta tokatuko dana itxelakoa da. Kagoen la leche. Eta horretaz ezin dugu paso egin, porque bestela txarto pasatuko dugu. Neiko txarto. Neiko txarto. A ver, territory site brief. Vale, ofizialak daude presente.
Ondo egin behar dugu eta lasaitasunez bestela. Akabo. Bale, hor dago bat. Eta, guztiekin, osea, bata besten ondoan, osea, hau ja... Ez da broma, ez teko guez bazoka. Ez asalto bat, osea, kontu zibili behar gara, alde guztietatik eta alik eta zibil gutxien galduz, klaro. Non dago bat? Ah. Uish, me cago en la leche. Cago en la hostia. Chico, necesito un volumen. Venga ya. ¡Hala, venga! Muy buen hil. Hostia. Bekulu hori... Tela. Agertu zaigun oraintza bertan. Ah, hostia. Bekulu hori. Oso txartu ikustekotan, kanpa egin dezaket, osea... Partea kargatu berriz eta listo, bitu hor daude militarrak, baina militarrak ako jongo jatuak daude oraintza bertan ikuste. Ole! Bi edo, iru tiro batekin, benetan. Ah, hostia. Zuk sendatu lehen, osea... Hobeto zuk sendatuta egotea, frankotiradorea salera. Vale, hostia, militar bat hil dute. Ah, harto. Xatuko gara... Vale. Hori da handik uste nuena. Ai, amatxo maitia... Este bat. ¡Qué bien! Claro. Oso ondo, gabilondo. Eta gu granada gabe. A ber, zer gertatzen den. Zibil bat hil dute. Behikulua saiatzen dira tiro egiten. Faiatzen ditu biak. Beste aber. Ez die ematen. Hostia, 56. Hortik dago beste bat. Ui. Oietako beste katxarro bat, Serio dago hau, oso serio. Eskigute... Apunta gure kontra. Vale. Tupa. Baina neskandro. Vale. Hor dago. Zuk saiatuko zara berari tiro egiten igual. Gota mazazpi, que me cuentas, a ver, ona etorri. Vale, ezin dio zu tiro egin, vale. Eskarrik asko informazioa batik. Pues... Nahiko fastiatuta dago hau, A ver... Ui... Ai, bala, hostia. Uff. Ui... Ui, behikulu hori dago hiltzekotan, Hiltzekotan dago... ¿Qué me dices? Benetan utzi diozu batekin bizitzaz. Osea, kristoen armadura dauka eta batekin. Jodas. ¿De qué vas? Osea, ja... Benetariko bat galdu dugu. Holan, azteko. Dugu lortzen, hiltzen, osea...
Cago en la leche. ¿Dónde está Guñor? Vale. Eta behikulo hau dago Hilsorian. Vale, haien txanda. Bestela esplosioa igual ematen digu ja gure tropegi eta ja izango litzateke. Hala, zibila gutxeago. Gusten hor dago beste horietako beste bat. Eta listo. Claro! Uste du berriz hasiko dut, zerotik. Cago en la leche. Hauek egitea ez eskipo gustatzen. Oso ondo, aleluia. Kuitadu bat hil duzu. Es que... Bueno, kontra egitea me... Todo así, Era... ¡Ah! ¡Muy bueno! Garren tropa hoberena, minuta. Qué bueno. Hau ezin da egin, zeirekin niri kostatzen zaite egitea konki. Vale, osea, 0. Hortango bat dekogu. Vale. Vale, granada hauek... Vale, ez dituzu beste bat bera bez, vale, ondo. Oneri tiro. Ah, qué bien. Erresistitutu. Claro. Ikusten... Geratzen ez ezkigun... Hala, venga, tiro... Cuentas. Pero tú que me cuentas. Tiro batetan, o sea, benetan, tío. Eta erresistitu egiten ditu tiro, o sea, ¿de qué vas, tío? Bargatu, baina... Berrezkargatuko dut, o sea... Berrezkargatuko dut, así de simple. Hau ezinezkoa da lan egitea. Ez da posible, vale? Ezin liteke. Ordun, Ez que ezin dut, simpleki. Leurekin ezin dut hori egin, vale? Ez da posiblea. Bakitau trampa pixka bat dela egitea, baina, bueno, trampetan noizean behin egitea ez da txarra, vale? Hau ondo ateratzea gure dut. Txinez ladartxo bat jarriko dugu. Eta horrera. Bai. Analyze. Ingo dugu, baina hori. Ole ingo dugu. Igual, Gehiago. Zenbat egun, faltan. Bederatzi. 86. Esmal. Intercept. Intercept. Ta, eta ta. 88. Medium. Bat eta bat. Eta estea, bat eta bat. A ver, lortzen dut ezin diogu zer egin, oraintxe bertan. Vale, engage. A ver, bine. Bat egin behar dau señuelos. Zuke mankaina. Villatorri zeu. Vale, ontsu ya. Fuera.
lortzen dugun, zeo zer egitea. Bila baldin eta badat ez egin ez. Osea, zu ez egin ez. Zure bila datoztelako. Holan bestek egingo dute... Ondo. Zukorein honen mila etorri, eta zuk, ona. Zure etatu zei honeri. Zagatik da biolain bat batean hau. Hain geldo. Bai, hau, interceptatzen dago. Ondo, ondo. Ona etorri zeu. Ruta dago horrelako zehozer? Ez doa ondo ordenaena. Bueno, bug bat izango da, be, izan daiteke. Ah, claro, joder. Ez que, blokatuta neukan. Erten moran harrapatzen dut. Horre gertatuko da zehozer. Ui. Harako punteria txarra eta listo. Biak bera, primeran. Punteria txarra izan du hor, lehen gertatu ikusi duguna. Vale, ba, nahiko ondo zodeten ez... Select new target. Honen bila etorri. Eta... A ber... Urrengokoak, harrapatzen ditugun. Very small. Very small hori ezait bat ere gustatzen. Kauen. Squadron, select new target, ona. Venga. Primeran. Engage. Foslot eta ona. No. Nik uste dut aldugula berarekin, ez pentsa. Honek... Vale, bat orain zuk ustu salera... Vale, ondo. Ah, vale, honen bila zatozela. Ba, hau izango da bizka suizida egingo dudana, baina ondo eginda. Ostia! Ba, nahiko ikututa uste utzi dugula, Kagoen la leche. Hor, pizka bat loko utzi nau. Ba, beste UFO, intercept. Beste eskuadroia gasolina hartzen ari du, eta honen kontra zer botat dugun. Rearming, Sebes Momentus. Mazazpimila negatibo. Vale, a ver, lasai. Salduko ditugu beste aurrekoan baino beto, Hor, sel, primeran, eta... A ver... Ufo eta sortzi, intercept... Gasolina behar dute. Zin dute zer egin. Refuelin dauden bitartean... Warship Schleifer... Mondore... Kaurre... Vale, zuek bi... Horren bila joan... Zoin... Hau bila dago momentuz... Tonen bila ia botaldu... Eta hau... Tolan euser da txekia... Bai, bueno, bez. Txuf... Autoresolve... Eta select new target... Honen kontra...
Ok, vale. Vale, retutu bez, ez dago zuen muniziorik. Air Strike, 45.000, ez dago txarto. Ea lortzen dugun beta ere, bueno, bigarren radar bat ez litzateke txarto egongo hor. Ez dira alduko hauek, osea, edo urbiltzen dira edo akabo. Gusten. Eta honen kontra. Bi ordu. Bueno, naiz eta bertaina bada tropak. Vale, hemen bi ditugu. Vale. Orduan tropen artean. Hau, Charlie bat. Hau esan duguna gainera akuraizi punteria oso ona dauka. Eta gara bi zauritu hauek. Zuk Wolf Armor eta zuk Change Roll, Heavy Weapon. Eta jarriko dizugu, hori, betikoa. Sendatzekoa. Eta granada pare bat. Zaizu jarri, hau. Ondo. Eta orain, oneri, zuk izango zara Rocket. Kenduko dizugu ontako pare bat eta jarriko dizugu hau. Eta sendatzekoa, bueno, depende, bueno, bai. Utsiko digu sendatzekoa be. Eta ja ditugu lau. Eta sendatzen ditugu bi riflemanak. Hombre, ia esan da, hauek sendatu aldira. Ez que hauek oso onak dira, bale? Hauek adibidez neko txarra da, baina Braveri oso ona dauka. Eta hau pizkatu behagoa da. Baina bizitzaz pizkat eskaz da, bila hauek oso orokorrean oso onak dira bizitza kantitatean. A ber, nola egiten dugun oraingokoan. Should not operate on half identified an extraterrestrial based. Vale, ok. Hombre, emergentziatarako momentu batetan egin dezak erabili ditzakegu, bale? Baina lasaitasunez. Zeran doa radar hau. 6 egun. 6 egun. Vale. Vale, close. Go to red. Alien Electronics, Commons Project. 6 egun eta 5 egun. Diru aldatu dugula gauza. Very small, interceptatuko dugu hauek biekin. Small, paso, medium, intercept, bi foslotekin. Lauro eta host, medium, paka. Vale, select new target. Zaina nahiko kantitate egokia dekote. Vale, return base. Fuera, itzuli basera. Baratuko dugu. Ondo doa. A ver. Oh, ai! Cago en la ostra, ia. Hobeto, Horriko zaigu zen, eta gauz alde batetik dirua lortzen, beste batetik ja hobekuntzak egiten, ja egun bat. Zeran doazte gure trofak, zeran doazte, egun bat, vale, hau ja, Charlie bat, eta ja, a ver, vale, listo, ladarra maitu da, hau badago, eta ondo jarriko ditu gure soldaduak, bai, rifleman jarriko digu basic armor, eta rifleman oneri be, basic armor, eta ekipatuko ditugu sendatzekoa, eta granadak, eta munizio gehiago, klaro. Kartutxo batekin gehiago egia esan da, soberan dute, baina bueno. Hor, sendatzekoa, eta granadak. Vale, hor, bestari gehiago saltzen zaizkio? Bai, ezta? Bai,
primeran. A ber, ondo, konprobatuko dut dita baten, zelan doan Twitter, jarriko duzuet beste estena dita batetan, a ber, zer esaten duzuen edo ez didazuen ezer esaten, ez didazuen ezer esaten, ba, bueno, ba, jarraituko dugu, epa, ez, mandio nahi gabe, katxiz. Ai, amatxo maitia, a ber, hau ondo doa, bueno, frame batzuk jauzidera, baina, bueno, lasai. Baina beltzaz ikusiko duzu pizkat, eta kargatzen duen bitartean nik nire eslaktuko edari magikotaz idango dut pizkatxo bat, lagotxo bat, estarria pizkat ziku dakat eta ja lortzen dugun guztiz, bueno, egia esan da nahi izatekotan basori behitu 53 eta 51 asaltatu aldugu oraintze bertan, nahi izatekotan, baina igual aguantatuko dugu pixko bat sendotzera, ez dakit, pizkatzea Alien Electronics. The world examples of Alien Electronics provided a fascinating window into the future, allowing us to study countless innovation the extraterrestrials used to reduce electronic noise. Bueno, vale. Eta hau dira investigazio berria. Scimitar Tank, Electroshock Grenade, Interceptore bat eta Sec Dropship. Dropship bai, hau igual lehenengokoa egingo dudana. Eta gero tankea, bai. Osea, ja. Horrek horri esker egingo duguna da tropa gehiago sartu burrukan, kanpura. Beraz hori alik eta lehen egingo dugu. 55 eta 57 pitin bat gehiago sendatu. Nahiko lasaitasun egunen hau. Eta orain egingo dugu Scimitar Tanka. Begiratuko du zenbat eskatzen diguten aircraft egiteko 200.000 eta hori, bale, sortzi Alenium eta mai Alien Alloys, hori zoeran dikogu. Ara, 200.000 diru igual ez dugu igual 200.000 diru eta ez dugu lortuko ez dut uste. A ber ez dut uste lortuko dugunik, baina, bueno, saiatuko gara. Hor. Bateko bakarri zenbat, 55.000, 56.000, ez digu hemen zematen, aguantatuko gara pizkat. Bai, badakit egin debezak dugula. Eta asaltatuko dugu basea, bai. Bertetik handuko dugu. Medium, vale, intercept. Joder, justo. Joten ari galera. Very small, intercept. Bi hauekin. Medium, intercept bat eta bi. Hor dirudi ja lasaitzen direla. Beste medium bat. Launch. Intercept. Ja garatzen ari gaude nabe gabe. Nun. Horrenko. Bai. Primeran. Gero lortuko dugu, noterreko zeigula. Bai. Intercept. Botako digu beste hauek bi, holan beste aldetik be. Hauek itxuli behar dira, banekien. Eta engage, base asaltatuko dugu. Kago en la leche. Tentsioa. Oso batean hor. A ber. Bi atari daude, bi ate. Batetan tankarekin begingo dugu begiradatxo bat, eta estan ja infanteria erabango dugu. Bale, orduan hauek hemendik.
Zuk hemen. Zuk hemen, eta zuk hemen. Eta zuk hemen. Eta ikusiko dugu zer dagoen. Epa, hortik. Bale, hortik ez da ezer ikusten, momentuz. Ondaino etorri, a ber. Behitu, zebilianak berriz ere. Bale, ezin diozu tiro egin. Bale, zuk lurrera jaurti. Zuk hor geratu, eta zuk nago eta mapiko barritu zutiro egiteko. Ezke hor ez dirudi ez ere egongo denik. Upo. Bai, bitu, badago zeo zer. Hor eman diogu tiro bat. Zuk mandi jarri. Hor. Ez dakit nola egin, benetan. Zebilian hori. Zei. Bueno, gutxenez. Androidak baino beto dira. Osea, androidak akatzea zaila da. Hor, supresa egin dugu besteari. Bueno, gutxenez sorpresan dago. Pero malo, ez da intxarra. Eta jentzen daia zer gertatzen den. Zer egiten duten, a ber. Ui. A ber. ¡Upa! Uy, se falló la ostra. Tiro egin dieza jokezu. Kontuz neroskeraren domeinuarekin dieza jokezu. Zemen behar duzu tiro egiteko? Bale, berroko eta mairu bat pizkat gehiago urbildu. Bera. Vale, a ver, nola egin... Ogeta maika, ez que ogeta maikarekin... Horrarte... A ver... Vale, baina berrota bat, zei behar duzu bakarrik, vale. Hor da iruro gehi... Eta hor berrota mazazpi. Baina zara ertzen horrendik bitin bat gehiago. Horre, bor... Laka. Pizkat gehiagi faiatu dago, ez? Bueno, zapres hori gutxienez. Ostia, clipper bat dago hortik. Baina, bueno, hemendik ezin da sartu gutxienez. Ui. Tentsi hori nabaritzen da. Ez diot jarri oneri... Ostia, ez diot jarri babesik. Kagun laletxa, ez du zait. Vale, sin dios sobran ari jorti. Pa hemen modestu lagu, porque vamos. Vale, ondo. Bueno, gutxenez, zapresa indiogu. Ui, ia ikusten du neure hilda. Vale, flipera gutxiago. Hori nahiago dut, horan izatea. Eta segun ornaino etorri alzara, ezta? Vale. Ba, ornaino etorri eta hor mantendu. Ai Dios. ¡Ay Dios, adiós, ay Dios! ¿Qué me estás contando? O sea, ni de palo.
Osea, nire palo hortik atxetik hartu zaigula Reaper bat eta bilakatu du neure soldadua nire palo. No me jodas. Ahí va la hostia, me cago en tal. Orain arazo bikoitza dekogu. Ahí va la hostia. Hala, ondo, eta zuk erregarratu behar duzu, primeran. Eta zuk akaojonatuta. Joder, qué guay. Bueno, ez dago egin txarto gutxienez. Venga, bi gutxiago. Urrengokoa. Kabroi hau. Es que... ¿Qué me...? ¡No! ¡Venga ya! ¡No me jodas! ¡Me cago en la hostia! Vamos a ver si le asalto y esos me la sudan un poco, pero... ¡Joder! ¡Hostia! ¡Cago en la hostia puta! ¡Joder! Hace una, ¿eh? Hace una. Vi baja ya, vi baja. La hostia. Eso buen pizko bat ona. Eta tira gilozu. Ala, eta ez duzu heltzen, claro! La hostia puta. Bistan? Oh. ¡Hala! Eta ez duzu hiltzen, ¡qué bueno! ¡Ah, qué bueno! ¡No me jodas! ¡Me cago en la hostia ya! ¡Cago en Diógenes! ¡Cago en la hostia puta! O sea, ni por el forro. O sea, barkatu, pero ni por el forro. Kargatuko dugu berriz misioa. O sea, ni por el forro lau baja ez ditut onartuko. Hala, listo, rengoan al revés. A tomar por las flies. Lan saiesten ditugu... Reaper guzti horiek eta... Tankak hiltzen ditu. Hala, fuera. Tiro. Ui. Zer guztiok pasu bat aurrera. Eta orain surprise egin. Tatxan! Ondo. Uy. A ver. Vale. Wait. A ver si puedo espada. Uf, hori oso horbile izan da, Vale, venga, haien txanda.
Ietzan da... Ea oraingokoan hobeto egiten dugun. Mekagun la ostra. Vale, Reaper hori... Osea, Reaper hori... Sebilian hori joan da, dirudienez. Babesera. Ai, amatxo maitia. Lau baja. La hostia puta. Claro, momentik ezin da bikula mugitu estramenik badatozte. Tiro egin. Zuk rekargau. Zuk tiro egin. Zuk tiro egin. Ondo. Zuk tiro egin. Ole! Hola, primeran. Egin txanda. Eta ea zer datorren hortik. Ea zer datorren hortik, porque vamos, o sea... A ver... Zuretzako. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Ikusten? Hor dago Reaperra. Eta horaz hori kenduta, pizkat behikulu atxera egingo dugu. Eta tiro egin. Eta lan, arazoak kenduta erditik. Zorazki bat baino gehiago egongo dira. Baina, bueno. A ver. Jote se da la cámara. Atxera. Hori da. Oso ondo. Eta hor dago beste bat. Vale. Vale, ezin dezu jorti misia, zeu tiro egin. Bez, vale, urbiltza bezkat gehiago. Ben, en plan, resistance! Hemen agertu gara eta hemen mantenduko gara. Pour la resistance! Jamon, la leche. A ver, nondik agertzen diren. Vale. Y Civilian, oza, Civilian bat eta... Ondo. Orain, hola. Primeran. Vale, orain bai ondo goza eta oraindik... Eta hortzen dira, guk hor mantentzen gara, akatu eta gero aurre egingo dugu lasaitasunez. Eta tuitazo bat... Birturatu dutela tipo baten tuita, kaguen. A ver. Vale. Bueno, badirudi ez direla geratzen hemendik. Badirudi nekatu egin direla topak bidaltzeaz. Pok. Zuk, onara zaitasunez, kontuz. Vale. Hemen jarri. Eta bera. Zuko netorri. Lurrera. Zukona. Toki bat jartzagatik. Eta bera. Frankotiradora. Eta bera. Eta zukonekin bat hemen. Bueno, saltoko... Bueno, vale, berdin dau. En turn. Heide movement. Movement. A ver, zer egiten duten. Mendik ez direla agertzen, primeran.
Bide bakarra dago hemendik, a ber. Hor dago hau, hortik sartzeko. Beraz, hemendik egelatxoren bat egongo da ziurazki. Bera. Zukon arte. Eta bera. Zuk albaduzun arte etorri. Vale, bera. Behar bat sartuko gara, en plan jiman hor edo. Ez dugu zer ikusten, hemen lerroa mantentuko dugu hemen prestatzen garen bitartean. Epa, zaizu prestizio ematen, bale, hortik garatu. Haien txanda. Emango dugu igual amatlaio gara pisatu bat eta frankotiradorea. Hortik sartzeko. Raiadera aurretik eta frankotiradorea atxaitik. Frankotiradorea iriko du bate hori. Vale, orduan. Zuk hemen etorri. Ona, hobeto esan da. Bera. Frankotiradorea jauna ona. Sartoko bestea ona. Zuk hemen jarri. Zuk pizkat aurrerago egin. Zuk tiro egin ona. Bale, ezin duzu, bale, lasai. Hor, mantendu, ez da deltik ez da inor, ez du burua aurkezten inor. Zer egiten duten. Ea ba. Bigela momentuz garbitu ditugu. Ea, aurrengokora aurreratzen, pitinka. Astiro eta pasentziaz. Vale. Biosten dio libre. Eta hor dago, ez da izan oso bide luzea. Bueno, momentuz ez diren ez jartzen, hemen jarriko dugala, hemendik agertzen badira. Pluf! Gehiago dengo diogu min. Bidai batetan, baia. Vale. Haien txanda. Hor bat aurkeztu du bere burua. Maten armadura antzekoa daramala, tipoa. Vale, orduan, badakiko 56 tiro behikoetxa duela. Bueno, berdin dau. Atzera egingo dugu. Ez dugu hil. Ez dugu hil gutxi batik gainera. Ikuste, oia. Vale, hor ikusten da gelaren atea. Hemen dago beste gela bat. Zukona. Tentsioa. Tokian. Oho! Sorpresa! Ez dio ematen. Eta zuri bez ez da, ez. Sorpresa! Berrogota meretzi. Mena ikotxo, berrogota meretzi. Bueno, ez eta behikulu hori hor apurtzen den, blokatuta usten diete bidea, beraz, ondo. Agur. Osa da, babizkat, hemendik ez pasatzea. Eta orain, ingo diguna da, zibilian horreri, utzi. Arrejatua da, baina bueno. Ez dugu harrapatu.
Vale, saiatu, ondo egiten duzun zaude. Horbe ez du harrapatu. Eskema bar duzu jortitzeko berro. Hemen, 60. Vale, ba, ona bota. Hortxe. Tolan, ateratzen saiatzen bada. Bakau jauzuiko da, bai edo. Ui! Ui, ui, ui! Akatu! No! No me jodas! Galdu dugu soldadu? Oberena igual, oberena galdu dugu oraintxe bertan behar bada. No me jodas! La hostia puta! Vale, atxera egin. Pero ya. Evasiva. Zebat behar du gau tiro egiteko. Vale, sobera. Evasiva, go. Eta, orain, hemen dago koska. Muy buena! Beste orain zuen puto falloagatik! Me cago en... Diógenes! Joder! Cago en... Diógenes, cago en Dana! Este galduko dugu orain. Ikusten. Joder. La hostia puta. Bada espada. Hau bada espada. Tachera, pero ya. Dios. Ah, qué guay. Beste bat galduko dugu. De... Dios, no me jodas, tío. O sea, no me jodas. No me jodas, tío. Dios. Iru baja, benetan. No me jodas, tío. Hostia. Suceden gaudela, mesedes. O sea, no me jodas. Vale, venga, fuera. Atxera egin, pero ya. Ah, bi bakarrik, o sea, lau baja izan ditugu. ¡Qué bueno! Es que ni de palo. Ya está.
Kargatu behar dugu berriz, me cago en Dios. Macho maitia. 20 minutu, sakarrontzira. Cago en la hostia puta. Gauenetako berezia pizka bat morala ikutzen ari dit oraintxe bertan. Zuk hemendik ondo. Ai, amatxo maitia. Jangoiko bedinketue. Bueno, tlopa galtzen ikasi nahi baduzu. Hau da zaketia. Bueno! Arritu nau, lehenengokoan. Tlopa galdu ikasi nahi, etorri neuroeskolala. Tlopa galtzen ikasiko duzuela. Vamos. Harineketan. Atxintxiketan. Ez du merezi. Ondo. Eiltzen da. Kagun la ostra. Boh. Se txarto. Fuera. Ai, amatxu maitia. Ea lortzen dugun xoser ondo egiten behingoz. Ea lortzen dugun, ondo egiten. Ondo egiten. A ber, irekiatea. The gates are open. Ondo. Nire ezin jozu eman, vale. Granada golpi, hola, adibidez. Vale. Rekargatu behar duz. Ezin jozu eman, ba, oneri tiro. Oneri zuk bez, beraz, oneri tiro. Perain zuk, itxe behar izatea, eta... Ondo. Ez du hil, euste dut, baina gutxienez, minduta. Osea, bizitza rekuperatuko du, baina ez guztia. A ber, ordu, a ber. Hala egiten dugun kaka demonio hau. Badiru dienez hil dugu. Ondo. Vale. Hor mantendu munizioa rekordatzen dugun bitartean eta hor. Vale. Hor dago Reaper bat. Reaper hori horreko txandan akatuta. Argita garbi. Ea lortzen dugun, zeirak bizirik ateratzen. Osa, lehengokoa izan da... inoportuno. Vale, atzera egin. Vuelta erdi. Listo. Ondo. Bitik bi. Bueno, badiru diaz dire da etortzen. Bai, etortzen dira. Eta Reaperla gainera beraz, munizioa rekargatu, atea itxi eta jentzata. Ea hobeto jartzen zaigun tiro egiteko. Akatzeko. Ai, amatxo maitia. Jangoiko bezinketue. A ver... Oh, primeran. Bueno, ez dugu hil, baina bueno. Gutxienez, tiroan jarri zaigu. Fallo gehiagi, Zapres, ez dago txarto. Alba, oneri egin tiro. Zeuge oneri. Eta zeuge oneri. Bondo, behitu, ez dugu Reaperla hil, baina beste alkendu dugu erditik. Erditik ez, erditik.
Ea agertzen dan pixkat hobeto jartzen dan. A ver. Regreso al futuro. Y al pasado y al presente, me cago en la leche. Bueno, gutxienez mendi gutxera ja topak eramateko behikulu berri bat izango dugu eta horrek kanpuan ateratzeko aukera emango digu. Orduan nahi ala ez hori abantaia da, hori kriston abantaia da. Naiz eta igual bat edo bi bakarrik izan, bat edo bi gehiago ditugula hor, plan ba, ateratzeko eta taka, oza, jartzen izkogu adibidez bateri beste ametralladora pisotu bat eta beste frankotiradore bat, eta eta ya gara la de Dios. Vale, ematen du. Hor jarri. Zuko narte lugar zara, lagun. Animo. Primera. Egiten duten. Ea lortzen dugun oraingoko. Vale. Vale, ondo. Ez dugute ez ere egin. Horrekin. Soldadu horrekin, baia. A ver, vale. Naik ikusten duena. Eta akatuta. Eta igual behar bada... Bai, nahi gabean eta ireki dugu, baina bueno, berdin dau. Ez, garatu betor pizkatxo bat, oran demendik bai bi aldeak kontrolkoan izango dugu. Espero dut ez ere segotea bestaldean, hori bai. Osea, gela honetan. Vale, dirudi ezetz? Ez, vale, ondo. Horra arte. Zuk, arte. Bera. Zuk onarte, alduzula be. Bera. Zuk ona. Tarain dator hemen lehen geratu garen tokia. En fin. Hor, eta zuk onarte edo alduzun tokira hori eta esan da. A ber, zer egiten duten altzen duten hortik zeo zer ez duten bideo altzen edo zer. Hor beste bat. Beste civilian bat. Armadura ona dakarte civilian hauek, Hemendik ez dugu tiro egin. Ez dugu hil. Hor geratu. Epa, boaztu dugu hemen. Me cago en la ostra. Bueno, batzanda bat gehiago nengo gara hemen, ez dugu axola. Duan. Ez dugu eser egiten. Ez dugu eser lortu egiten. Ondo. Pumba. Eta la marimoleta bat gutxiago. Orrun zukona. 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 Eta zuk ona. Hor, bera. Zuk betiko lezerdian eta zuk bestaldean. Hala gure formazioa. Eta ja orain asomatzen duten nahi murak, me cago en la ostra, venga, etorri. Bai, etorri. Hor zeo zer badeko zue. Vale. Hor sorpresa dugularik zurazki, espero dugunez. Bera. Zukona. Frankotiradore jauna emetik edo gutxi gora bera. Zuk honen
hemen ondoan jarri. Pizkat biak babestuz. Eta igual hemendik sartuko dugu hau, Bai. Vale, berrogetat behar du. Vale. Hortik sartuko dugu eta lan zozere... No! Joder! Hase egiten gara ja. Osea, gure soldadurik oberen horrentxetan berriz galdu egin dugu. Que de puta madre. Cago en la hostia puta. Cago en San Nicolás de Loyola y toda la madre que lo parió. Hala, venga, fuera. Ondo, la hostia. Hori da lan bikaina egitea. Joder. Hor, venga. Eta zuk aldatu munizioz. Zeren eta hartuik bat egongo delari pentsatuz. Ondo, beste da dator. Alde horretara doa. Sorpresa eman nahi digu, baina ez. Ikusi dugu. Ikusi zaitu. Eta orain zuk, ona... Ez, eskarrabatzen diguzu guztioi. Hor dago zebiliana, Osea, entzun zaio. Eta, supres gehiago egiteko. Modiguna da, hau bota hemendik. Orain atzera egin. Eta zuk ez... badeko zu. Bazuk be igual. Bat loseko geratu zaigu. Izaitzaio munizio bertan, ufa. Ez hitzaiola ematen. Ufa. Ez hitzaiola ematen. Vale. Atxera egin. Zuk asaltoan sartu hor, Ez dago inor, inor etxean. Vale. Josi da. Ondo. Gabil ondo. Bat lokartuta dugu, beraz kontuz. Eta guen mendik joango da zurazki alde honetara. Bat lokartu zaigu, eta zaitasunez. Zoazela txarto. Zuk hor jarri hau kontrolatuz, eta zuk. Hemen behiratu behar dugu zer dagoen, porque ez nau konfiantza asko ematen. Ia esan da ez nau batere konfiantza ematen. Zer egon daiteken. Claro, gazabe joan behar da pixkat. Eta nik txizagurea naiz. Me cago en la leche. Me cago en tal. Bueno, dirudi ez dagoela zer, meior bestate bat dago. Orain da... Nondi joan? Ere... Enate bat emango da, ezta? Bai. Ba hor. Horan zazera gertzen bada, pumba! Ba, zura eskiate hau, hemen gela bat egongo da, eta honekin lotuko du.
Segurazki. Hemen ez dakiz ere egon daiteken. Bestatik ikusten da, igual hemen ego transportadoreak edo zeo horrelakoak eta ez dago ezer arriskutsua. Baina ez dakit. Haien txanda. Haien txanda. Txikia izango dela ematen du hau hori. Eta hemendik ez dain hori ikusten, printzipioz. Ez, hemen ez dago inor, printzipioz. Bara, nola esaten dit hau, mehenatzen dagoen gela, asegurua dela, aseguru. Seguridadea daukala. A ver. Hor bestatuko ditugu eta behir dagotako dugu, zer dagoen. Xup. Ostia! Aurpegian. Así, un baldeface. Vale, hona etorri. Ez zer egin. Hau itxita dago, beraz, hemen bide bakarra dago. Dana. No. ¿Qué me cuentas? Batildu, gaitu. Me cago en la ostra. Está aguantatu dau, baina... Bueno, quemarropa. La ostra. Tentsio gehiagi daukat hemen, Madre! Hangar bat. Baina ez dago ematen ez ere egongo denik, baina, bueno, da espada mendik portatxo bat emango dugu. Hau hemen sartuko da, ere esiko na edo. Ematen da, baina ideare putarik ez. Ezin da mendik zarkatu, osea... Guztia gure kontlan, baina. Txik dago ematen dau, hau be. Bueno, pasuko. Zuken mendik etorri. Eta zuke hemen biatak kontrolatuz. Eta hau hemendik ona komunikatuko du. Saietuko gero igual hemendik joaten. A ver, zerretatzen den besta. Azeten txioa. Hau la espera. Bai, ikusten, hau hemen komunikatzen du. Eta hau, a ber. Utzik, vale, primeran.
Osa, beraz, bide egokia hemendik da. Eta hemen egongo da. Hori jakin da. Joango gara. Aha, sorpresa. Surprise. Vale. Ondo. Zer dago. Hor dago zibilian bat, vale. Zer, hor geratzen gara. Beste granadarekin prez, bat bada. Bai, tiro egin. Nik ere tiro egingo dizu dala. Tiro polita. Hostia, t'has du hil, ¿qué me cuentas? Azoek sartuko zarete laguntzen, Osa, bai edo bai. Madre mía. Ai, ama. A ver, ahí en txanda. Vehículo aguantatxa bestela. ¡Buah! ¿Qué me cuentas? Baina kegula. Tako yogurtikor. ¿Qué me dices, Neska? Joder. O sea... Es fastidia, tú. Gehiago. Ja, nahiko fastiatuta nago neu. Eskerrik asko. Zurtatzeko hemen utxik dagoela. Vale. Haien txanda. Eta zer entzuten. Hemen zer dago. Teletransportagailuak. Utxik dago. Bai, baina ez dakigu, bueno, eske... Hor, esten txanda, tentsioa, eta nire txiza gurea. Vale. Ondo. Hor. Haien txanda. Ikusten nola komunikatzen zuen. Hori da. Zituzu granada egokiak. Kagoen. Uix. Ea, bertan. Eta jarra bidea. Hor. Hor hobeto. Dirudia zela mugitzen. Ego este alde batera joaten dala, vamos. Vale, a ver, hemendik, ez ezta.
Vale. Kusiko genuke. Ai, amatxo maitea 3 soldadu, bat lokartuta, bi baja, behikuloa galduta. I'm living today. Cabroi hori. Vale. A ver. Ikusten dut arpegi topatuko dudala bat-batean. Eta justo hori da zaistu nahi dudana. Hemendik gongo da eskutatuta ez pentsa, osea. Ez dakit nola hostiaz egin. Ez dakit nola egin. Ez dago? Ez da geratu gorkoa ez ezer, osea. Aha! Ezer. Eta ezer. Ondo. A ber, lortzen dugun hiltzen. Akatzen. Hemen geratu. Supresioa egin ez hor. A ber. Zer gertatzen den? Ez du ezer egin? Ez du ezer egin, primeran. Oh! Oh. Primeran. Wow. La hostia, zeten txo izan den segundo hauek, me cago en la leche. Zuen baimenarekin, oraintxe bertan komunera noa dida batetan, eta orain nator bueltan, bale? Segundo bat barkatu. Vale, a ber, banago gueltan. Ze gustora garatu nahi zen. Txanda pausa. Eta... A ber, lortzen dugun hau amaitzen ja. Epa ez, hau ez, zuk sendatu bera. Venga. Sexo armatu be. Eta gora joan eta estaren gana joan behar gara.
Printzipio... Bueno, hau konpratuko dugu dide baten tropa hauekin. Dagoen hortik. Printzipioz hemendik ez dago ezer, bale? Guzti utxik dago. Hau izan ezik. Ez dagoela konprobatuta. Baina printzipioz, hona direnak hortik etorri behar dira bai edo bai. Amaitu. Toma arraioen edo horian. Zukona. Honen begira. Hor arte. Hor. Eta txanda pasa. Vale, hor zedagoen hemendik. Oh! Hau bai dela ona. Beto hor dago justo haien basea. Beto non zegoen. Eta ondo zen utzi gaitu hor bidea libre. Alde honetatik sartzeko. Que bien, que bueno. Vale. Ara zer egiten duten. Behar bada hortik horra doa. Vale, zebez. Uffa, liada. Oh, ondo. Ondo. Atzera egin. Pero ja. Solamente jarri. Hola, nagartzen bada, plaska. Pizkat aurrera egin. Vale, bera, ea zer egiten duen. Txuten date bat. A ver. Vale, joan egin da, ematen du. Bera. Bera. Zarete, azkenengo hirurak. Eta egin behar duzue, bai edo bai. Osea, ezin dira zibilean asko geratu hemen. Zeren eta katu ditugu... Ostia! Nahiko txakatu ditugu. Vale, bat gutxiago. Honek errekargatu behar du. Vale, ez dio ematen. Zeu errekargatu behar duzu. Horrengo txanda izango da errekargatzeko txanda. Beste bat topatu dugu, beste bat zegoen. Vale. Errekargau. Errekargau. Vale, jorra etxan dau, primeran. Guretzako prest. Ez dio mango. Vale, a ver, ea mugitzen den. Estera egin behar dugu sartu, ta, eta gur. Osea, zemar da sartu, hil eta fuera. Hostia! Ufa. Ufa. Hori zen nagusi bat uste dut zebilianen nagusia zala. A ver, zer egiten duen. Ez nau inolako konfiantza ematen.
inolako konfiantza ematen, hau. Ez dut bera bakarrik geratzen dala. Vale, baina bueno. Plan, atzetik agertzen bada, plan ba, frankotiradorea esango dugu hor. Venga, venga! Listo! Ai, ama! Bueno, behikuloa galdu dugu, bale? Eta, jebia. Tropa soldado bat bakarrik galdu dugu. Hau da txarrena. Kriston soldadua galdu dugula, baina bueno. Alien Plasma Cannon. Ai, ama, ze tentsioa. La hostia. Bale, bene egingo dugu... hau. Eta bituko dugu, osea... Osea, ja, listo. Nahiko luze izan da. Gorko zuzena. Eskatlopak itxuli arte edo. Hauzen berri ez molez badut txartoko horatzen. Eta hau, bada espada. Vale, fuera, return to base. Air strike. Ea beste ateratzen den gora. Ja, akatzen dugu gure eungarren UFOa. Intercept. Batako dizkiogu hau gabe, holan urrunago helduko dira. Iesik ez egitea, mesedez. Fuera. Eta... bueno, ba... Aragoik itzultzea. Zeran eltsuli dira. Haustegun. Iru, lau. Bost eta zeigarrena falta zaigu. Ez dakitela zen hau hartuko dudala. Lehenko berena da. Jebia izango dela. Eta... ba, onarte gutxi gora bera gaurko eguna. Vehicles, Hunter Scout, beste galdu dugu. Beraz, jarriko dugu egiten. Bueno, Scimitar tankia ia bukatuta dago. Bukatuko dugu. Hor dekogu Scimitar tankea. Go to research. Interceptorea. Bueno, Scimitar tankia hortik dekogu. Eta, ba, bueno, ba, onarte gabonetako zuzena. Beratuko dugu dida baten ea... zer esan didazuen edo ez? Ez? Hau, nik uste. Baina, bueno, espero dut zuen guztoko izatea, guztoko izan baduzue, behar izan baduzuen, eta esterik gabe, urrengo arte lagunok. Hau!